Bueno, ba, gaurko balorazio partiduana ba negatibo da, ezta? Ze 3 eta 8 galdu dugu Galizian kontra eta atzo Katalunian kontra galdute, bai ez daukegu biserre Kanariar uharteen kontra irabaziarren ez daukegu aukeraik final aurrekuta heltzeko. Galiziarrak ba demostratu da geules iparraldetik gatoz onate murtze arte eta Kriston Kastiaz jolastu dabe. Inungo arazo eta komplikazio barik euren jokuen baloi luze askokin oso ondo defendatu dugu egoera hori, ba bat batekutan bandet tan min handi zein dozku eta kriston golak sartuzko. Bi jaurtik eta ederrekin eta bat penaltiz gure partetik jokalarixen ganako jarreri eta oso arrogau zein daben lanaz hasieratik amaiera arte gogotsu eta lanien egon die eta eurei eskerrak emon bitzegu. Da biserko partiduen bai Euskal Herriko Euskal Herrian izenien biser partidua irazten dugun eta txapelketi ba, bueno, beste gogo batekin amaitzu ze gaur oso triste gauz.